Atxalde ondanoi eta ongitorrizek Busturialdeko 12. enpresa ideia lehiaketaren saribanaketa ekitaldion eta plazer handize da urteo zuen eskualdeko gaztiek egin dauen lana eta sormena gaur hemen ospatutie. Eskerrik asko gaur gugaz egotiarren, gaurko ekitaldi ez da bakarrik saribanak eta soil bat. Eskualdeko gaztien ekintzaietza eta gogoa, lehen lerroan ipintzeko ekitaldi txikitzu bat bada. Gaur hemen zauzie gugaz, Busturialdeko udaletako alkate eta zinegotzizek, Urremendilan da garapen elkarteko ordezkarizek, BBK Urdaibaiko ordezkarizek, Behargintza eta Lanbide Ekimeneko ordezkarizek, eta Gaztedi Busturialdea egitasmoa bultzatzen dozuen hainbat eta hainbat eragile. Aurtengo udien Gaztedi Busturialdea proiektuen barroen eskualdeko udalek martxan jarri dauen ekimen berezi bat izan dugu. Turismo aktiboko formazio bat, kontratazio konpromisu gazganera. Zuzenien ikustie merezi dagoelez, goazen lehenengoko bideo bat ikustera. Busturialdeko gazteria zerbitzuari luzatu dutzagulako erronka bat. Eskualdeko gaztiak gaitu eta formatu nahi genduzalako sektore honetan, turismo aktibo, natura eta kirol jardueratan. Formatu bat, lan munduan murgiltzeko, kontratazioko konpromesu batekin, ikasten dabena gero berehala lanean praktikan hasteko. Ni kurso honetan apunta nintzen, futuro baten monitore bezala izateko. Ez noan duda apuntateko orduan. Neure biharreko albadan ate guztizek irekitzeko. Pentsatzen dute kursue aukeri emoten dauilako bebai ikastar honetan biharritzeko gerua. Eta Gaztedi Busturialdean aurton injogun beste ekitaldi berezi bat aurkeztu nahi dugu. Aurtoz lehenengoz gizartera ikuntzara bideratutako ekintza bategaz hasi gara eta voluntariotza azoka baten gendun urte hasieran. 380 gazte inguru, eskualdeko 380 gazte inguru batu genduzan, Gernikeko jaialai frontoien. Uste dugulako euren ekarpena eskualde bizi eta solidario baterako beharrezkoa dela. Eta honen argazki batzuk badeko guz, edo bideotxu bat. Ni Iñaki naz, Bermeoko udaleko gazte teknikaria, eta esan behar dugu lehenengoko Busturialdeko boluntariotza azoko hau oso ondo joan dela, goiz osoan zehar eskualdeko pilo bat gazte eta nerabe egon dira, bertoko eskualdeko ikastetxetakoak oso interesatuta eta azken finean hauze izan da helburu nagusiena. Geuretzako garrantzitsua da boluntariotza azoka honetan hartzie, azkenien San Fidel ikastolatik gatoz, eta gure proiektuekin bat datorrelez oso interesgarriz iruditu jaku. Gure batxilergoko bai lehengo eta bigarren mailan, tutoretza orduetan, boluntariotza mundu horretan murgiltzeko, ikasleak proiektu ezberdinetan parte hartzeko kaintza egiten dotzague. Orduen, taldeka, eurek erabakitako erakunde bategaz harremanetan jartzen die, eta boluntariotza saio desberdinak egiten dituzte. Gaurko egunien, eskualdeko hainbat zentrutako 320 gazte inguru batu doguz. Voluntariotza azoka honetan, negendulako apur bat zentruetara bideratu eta gazte horreri behintzet voluntariotza hori edo voluntariotza grin hori zeo zelan suspertu.
Bueno, ikusten zuie, ez kabizera bakarrik mugatuten gaurko ekintza honetara, enpresa ideia lehiaketara, pilo bat gauze eitzen dugu urte guztizen zehar, hemen adibide batzuk ikusi duguz, bai goazen, aurten gaur sektan etorrari zen ospatutera edo aportzu bet gehiago jakitzera. Aurten 8 ideia enpresa aurkeztu diez lehiaketara. Oso proposamen ezberdinak esan diez, sortzailiek eta bustialderako, gure eskualderako aukerak zabaltzen dabezanak. Eta oin, banan-banan euren proiektuek aurkezteko aukeri emango txague, uste duelako azkenean, gaurko egune bebadala beste guztiz hori euren proiektuek asaltzekoa. Orduen, zeuek zarie protagonistak, hasi que banan-banan holtzara dituko jatxue. Hasiko gara, Markel Entzunzagaz, Bizkaigane proiektutik. Markel? Zeurie berbie. Biztute dau? Bez? Bai. Bueno, eskerrik asko. Ni Bizkaigan elkarteko erreleboa emondogun gaztietariko bat naz. Danok ezagutuko duzu Bizkaigan, oin dela 40 urte sortu zeurien elkarte bat da. Nekazaritza iraunkorra dekona oinarri, salmenta zuzena, eta agroekologian lantzen duena beran ekina. Oin dela 6 urteia, batu ginen 5 gazte, eta hartu gendu apurbet Bizkaiganen erreleboa, badakigu ze gatxadan lehenengo sektorien erreleboak hartzie, eta eskerrak baino ezintzaku zemon bakazu honetan Jon Barenkari eta Javier Arriagari, eurek dana emondozkue, ganaduek emondozkuez tresnak, lurrek, ez eskatu barik. Euren baldintza bakarra zen, proiektuegaz eurrera segidutie, eta etorkizunien gu nagusi garenien urrengo belaunaldizeri be baldintza bardinak imitxia. Orduen, euren helburuetarikoa zen, eurek egin da bena 40 urtetan, beste 40 urtetan mantentzie, eta eureri esker gauz hemen, eta burbet, aurkeztu dugun proiektu izen da bari. Zelan emondan erreleboa lehenengo sektorien eingatxadan errelebo bat lortzie, eta azkenien biherri izena dau erreleboa emoteko, lehenengo sektori oso garrantzitsu da. Apurben nervioso nago, No, tranquil. Enau itxute jentien eurrien berbetan, ganadu egaz eta goten azgeitxau. Da ere, kerra gitxia emoten doztie, baina... Da, badakigu hori, ze gatxadan lehenengo sektorien erreleboak eta emotie, azkenien ikusten dugune bebai da, jente gaztie erakarri gure badan lehenengo sektorera, holako proiektu kolektiboatan izen bierdala, azkenien, gaur egun persona bat 365 egun lan eitzen goizetik geuera, ez da jentie gaztie gure deuen zeuzer. Ikusten gabiz, zelan dauzen lege proposamenak, gero eta jornada murritzagoak egotera, orduen gure organizazio mailan, batzuk goizera lan egin de, beste batzuk arratzaldera, asteburuek txandakatuz, urtien hilabeteko oporrak eukinde, uste dugu sektoria erakargarri eitzen dugu gaztientzako, eta eredu izen gure dugu jende gaztia erakartzeko sektorera. Eta, esnek izek eitzen dugu, txarrik izek eitzen dugu, eta, dana salmenta zuzen izaltzen dugu, eta eskualdien, badan hori guztetan jaku mendire joan, paisaia ederrak ikusi, landak, eta hori abeltzainei esker da. Eta orduen hori segidu gure badugun ikusten, lehenengo sektori indartu bide eta abeltzainek eta nekazaritzek eta egonein bierko dugu. Eta beste bari, aprobetxe gure dute urdai baien gauzela, gu egin stop esateko, eta, gora Palestina libre. Ederto, eskerrik asko, Markel. Esan behar dugu, Markel bere lankide Xabier Zabalzagaz aurkezu dela ideia lehiaketan. Gaur oporretan dau, abeltzain onan moduen. Hau izan da lehenengoko ideie, Bizkaigane, eskerrik asko Markel, eta bigarren agaz guez, zua izenekue, eta promotorietiez Patrizia Serrano eta Asier Jaio, hemen dauz gugaz, eta Asier izango da. Salo bat.
Txauri berri. Api hartzaldean. Bueno, gogu zua proiektu gazatoz, Patri eta nire proiektue. Zua kafin inguruko proiektu bada, ez? Gerniken egongo zan kokatute, kafeteri bat, bereziki espezialitatezko kafie gourmet moden ulertute. Horrek zeu edo esan, emon genuen kafe bat, ez bakarrik espresoa, baizik eta teknika desberdinek erabilitze. Gero beste aukera bat egongo esan gure kafetek izen, arpietxa bat egotie, bai enpresakaz eta bai Gernikeko edo inguruko merkatuekaz. Ordena arpietxa horren inguruen, adibidez, hien kuota bat kobreko zan, eta horreri enpresari kafi erongo dakien enpresara edo dendara. Gero kafetegizek produktu lokalak saltzeko lekutxo bat ukikoan, bertan esnekizek, estize, hemen ekoiztutakoa, eta gero nahi txagu bai epur bat importantzize artista lokalari. Orduen kafetegizen bai egongo zan aukerie, artista lokalan lanak erakusteko. Da, apurtxu bat hori izango zen, erreferente bilakatzie zua kofi hemen, bustiraldian, zestago elakorik, eta berezeki transmitiuti jentieri kafin inguruen badauela kultura oso potente bat, eta gero bai honegaz lotute, Bilbon jai bat antolatuko gu, abenduen 14, la coffee party ditzen da, alde sarrien. Orduen, konbiatuta zauzio bai. Eskerrik asko. Ederto, eskerrik asko. Hirugarren proiekturako Mai Amezaga dituko dugu, Garille proiektu egaz. Txalo bat. Bueno, Garille proiektu apur bat jakin min batetik sortzen da, ni nekazaritza eta hogegintza artizan mundutin ator, eta topen eban mundu horretan landare bat niretzako oso ez ezagun esana, zala Garize. Hemen inguruen nik ez dut ezagutu, Artoa eta beste zaial batzuk igual bai, baina Garizen inguruen nik hogegintzan hasi nintzen neban ezer jakin. Eta jakin min horretan bebai topen eban argazki oso politzu bat, igual ikusko zenuen kalendarioren baten edo, da Bizkaiganen anermitzi dauen lekuen, han aurretzuen famili bat, baserretar famili bat, Garize batzen txolak eitzen eta meta txikitzuek eitzen. Eta, izen zen erakusle bat zelan, Garize gure inguruen egondan, eta, kurtso bukaerako lan batein bierra erabilin eban, azterketatzu bat eitzeko eta proiektu bat. Proiektu horrek 3 pauso edo dekoz, dala lehenengo azterketa edo ikerketa bat, bigarrena berreskurapen plan bat, eta 3. hezkuntza proiektu bat. Azterketa txiki hori, indot batetik Garizen ekoizpena bizibien, gure eskualdien, herrigoitzin, kasu honetan, Garizen ekoizpena bizibien jende nagusi horregaz, kontutan hartunde hemen Garize ekoiz izan, baina 1960 urtien, 60 pikuen itzizan ekoiztieri, eta 70 urtetik gorako jendi da batez be hori bizi bana eta ezagutu bana. Orduan, elkarrizketa ezberdinekin uzen herrigoitziko jende horreri, eta gero lan ikerketa kartografiko bat bebai, paisaiari begire bebai ikusteko, paisaian oso parte esan. Azterketa edo ikerketa txiki horren ondorioak izan ziren, guri esan dozkuen hori Garize zona mediterraneoko ekoizpena zala, hemen zala errentagarrize gaizotu itzen zala espalen moten, gezurtatu alizen dut, Garize zona atlantiarrien, Bizkaia eta Gipuzkoan oso ekoizpen zentrala izan zen, Artoan beste edo leku batzutan Artoa baino gehiago, hain ekoizpen zentrala izan zen, hilabetiek Bizkaieraz, hilabete batzuk Garizegaz lotuneko berbak dekiezela, Garille bera, dala ustaie, leku batzutan garagarrie da, jorraie bebai dala Apirile, da Garize jorratzen zan hile, eta semendize dala azaroa, azitik datorre simiente edo
berba hortatik latinetik, ez, eta da Garize ereiten dan hilabetie. Bueno, horrek danak, apur bat, baiestatu eustan, posible dala Garize gure inguruen gure zonan berreskuratzie, eta hortik berreskurapen plan bat egin eban. Esan gure dut bai ikerketa txiki horretan, baserri bitan, Garize topene bala, Garizarra, 1960 ingurukoa harinenez, baserri baten altoan 3 gari buru, eta atxandiza baserri zen, kaisa baten sakonien, ez dakit, 1 gramo inguru, holako zozer. Horri berreskuratzeko plana badekot, nahiz eta konstientena zen, urte pilo badeko hasi zedala, eta seguramente ez tegoela erneko, baina, esperantzio galdu gari. Eta bestetik, berreskurapen horretan, bera ekoizpena bebai, ez? Erein duguz arlobi errigoitzin Garizenak, eta Garize bera ekoizpen moduen, bai eta gure elikadura zikloan, eta bai gure paisaian berreskuratzeko. Eta, Garize galdu zen gure eskualdien esalako balorien ipini bere momentuen, eta arrazoi sozioekonomikoa direla eta iraunkorra izen deizen Garizen berreskurapena garrantzitsu da balorien ipintzi eta balorien ipintzeko tresna egokizena ingurumen hezkuntzien bidez dela uste dut, esparru diferentietan, bai gizarte mailan, herrizen eta bai eskolatan. Eta adibidez eskolatan, barrutin aurton hasi dugu Garizen proiektue, egin dire lehenengo ereinketak, eta aktibidade ezberdinek egingo dire eskolan bertan umiekaz. Eta gero ereinketi bai egin genuen herriko jendien artien, eta gero bai eitzen ziren ekintza auzolanak eta garai baten Garizen inguruen, eitzeko asmoa deko bai. Eta amaitzeko ez dela bakarrik Garize bera landari berreskuratzeko asmoa, baizik eta jende guzti honek Garizen ekoizpena bizi bana, ez die geratzen ja asko, jakintza asko dekie, eta papel baten gordetan saiatzen abil jakintza guzti hori, baina jakintza guzti hori mantentzeko aukera honena eitzie da. Orduan, garilek dekon helburue da, Garizen ekoizpena kulturalki, memoria aldetik bai patrimoniotik, berreskuratzi eta baloren ipintzi hezkuntza plan baten bidez. Eskerrik asko, Maili. Zenbat gauza ikasi duzen, ez da? Benetan. Eskerrik asko, Maili. Laugarren dakaz guez, Visión Centro Integral. Eta izeti dako la mesedez, Ana Isabel Ginto. Txaldo bat mesedez. Cuéntanos un poquito. Arratsaldeon, yo con vuestro permiso voy a hablar herdera, soy de Zaragoza. Me presento. Tengo una clínica de fisioterapia en Mundaka y todo empezó con la ilusión de hacer algo diferente. Es decir, ver a las personas como las necesidades que tenían. Necesitamos no solamente que nos traten el dolor, sino entender de dónde viene el dolor. Entonces, después de tratar con pacientes desde hace 2 años en Urdaibai, en Mundaka, que es donde tengo la consulta, yo estudié fisioterapia y ciencias de la actividad física y el deporte. Entonces, intento tener un enfoque un poco más global, específico. Así pues, después de trabajar con pacientes de todas las edades y diferentes tipologías, es decir, desde pacientes como adulto mayor, paciente neurológico, me di cuenta de que había una necesidad especial de atender a esta población, ya que muchas veces simplemente había cosas como centros de día, pero no se tenía en cuenta las necesidades de cada uno de ellos. Por ello, el centro que propongo crear sería un centro que realizase una evaluación cognitiva, es decir, pues el estado de la capacidad que tiene la persona adulto mayor o adulto con necesidades especiales de recordar el nombre de sus familiares, la capacidad de relacionar un objeto con el término con el que tiene, es decir, poder realmente decir lo que ellos piensan, así como pruebas de función,
por ejemplo, test de evaluación funcional para evaluar el equilibrio, que es uno de los principales predictores de estabilidad o riesgo de caída. Son muchos de vosotros seguramente lo sabréis, pero simplemente con que sean capaces de aguantar a una pierna 30 segundos ya se reduce el riesgo de caída. Entonces son cosas súper importantes y pequeñas intervenciones que realizando unos test y unos pequeños ejercicios seguramente mejorarían en gran medida la calidad funcional del adulto con necesidades especiales o el adulto mayor. Asimismo, en consulta veo otros problemas como son que no se tienen en cuenta diferentes enfermedades mentales como puede ser la depresión. Entonces, estos pacientes que además de ser adulto mayor presentan depresión, de ahí la falta de motivación. Por eso en nuestro centro se pretende generar sinergias con otros profesionales como por ejemplo psiquiatras y psicólogos que puedan no solamente diagnosticar problemas de salud mental, sino también evaluar la medicación, que ahí está el siguiente problema. Veo muchos pacientes polimedicados, es decir, diferentes fármacos que interaccionan entre ellos, por eso el adulto mayor, pues realmente la sintomatología no mejora. Entonces, yo creo que desde esa comunicación podemos ayudar al paciente a que tenga una mejor calidad de vida. Asimismo, en nuestro centro se pretendería generar estrategias para que la familia pudiese entender mejor a estas personas con necesidades especiales, porque muchas veces vemos que no se acuerdan, pero no entendemos el porqué. Entonces, me parece importante también generar una atención especial para estas familias, para que sepan acompañar y guiar a los adultos mayores y realmente ellos no sufran también tanto. Entonces, con todo ello, puede parecer un poco utópico, pero yo creo que es la forma de quitar carga asistencial tanto como a Osakidetza como a las familias. Entonces, más que nada esa es mi propuesta. Es que ricasco por vuestra atención. Que ricasco, Ana. Eta bosgarrenaga ez boi, ez horretarako Iker deitzuko, Iker egia, EBAS, bueno, berak esango eskuzelan irakurtzen proiektuen izena, ze EBAS Z da. Hau bat, Zaldeon. Zeran da izena? EBAS. Ondo esan dut orduan. Azkenengo seti, ez da bat. Bueno, Iker nahaz da hori, EBAS aurkezten nator. EBAS sortzen da, ze, bueno, ni ja baso gintzan 5 urte da mantzatez más o menos lanien, da, bueno, hortik ikusiot, necesidade asko dagoela sektorien. Necesidade aktualizetako, ze beti mile sektoreetan aktualizetan gabiz, baina basogintza gabiz oinala 50 urte moduen lanien, atxurre hartu da guadaini eskerrak ez, baina, bueno, desbrosa horieko. Da, bueno, nire proiektu bi helburua sortzen da. Lehenengo, hori, basogintza apurbet aktualizeti da ja makinarizi esartzen hastie, da horretarako referente moduen Europako iparraldeko herrialdi deko guz, ez? Ja eurek eskuz ez dabe eserreien, ja landatu makinak inikin dabe, beharra bebi bai, edo zer, dana jesarritxe da tranquil. Da, bueno, hemen bastante atxeratute goi, ez orduen helburu bat hori zengo zan, da bigarren helburue, hemen urde baien hain garrantzitsu editzen basoak abandonetaz gehatzie. Segero eta gehiago ikusten die eskinatan, eskerrak bai prohibizinotara, erakunden prohibizinotara, ezin dela landare izartu, errekak errespeta behar dizela, da, bueno, apur bete kontraesanak, baina basoak hortxe gatzen dira desaprobetxeta, ezin dielako sartu, ezin dielako aprobetxau, da jentie ez dauelako bai lanerako gerotak itxeau dau, jentie gaztiek markelek esan duen moduen, ez da gure eskuz lanein, ez da gure esfortzurik egin, eure gure dabe esaten dan moduen asko kobrau da gitxiein, da, bueno, hori einalizeteko, apur bete referente moduen balizo edo ikustie aldal honetaz bizi da gaztiek bai aldila sektore honetaz hartu da apurke danon artien aktualizetan jun, da makinari sartzen jun, da apur bete gauzen garaietara aktualizau. Da hori zengo zan. Ederto, eskerrik asko, Iker. Eskerrik asko. Bueno, segarren nagaz guez, zure esku izenekue eta Aioe Uriarte gomidatuko dugu esenatokira. Aioea? Konta portxuet. Hau, binia joranaz, arratzutin ator, da nire proiektuen izena, esan dauen moduen, zure esku da. Zure esku gain gauze sartzen deuz barruen, hainbat ideian multzoa da, holan esateko,
Azteko ideia izen zen, hainbat herrialdetako jolas tradizionalak ona ekartie eta jolas horrek berpiztie. Hori da ideia bat, da gero beste bat dau, direla, azkenien guk sortzen gure ideia propioagaz sorturiko jolasak. Eta adibidez, horren barnien dauz, pentsamendu konputazionala lantzeko jolasak eta holako gauzek, umientzat eta nagusizentzat bebai. Eta gero azkenekoz, deko tailer bat dala, herrikirolen tailerra da. Orduen, azkenien, adin guztizetakoak, aunque hau gehiago dau, zentre eta ume txikizetan, badakize, ja txikiterik zelan izaten diren, egurrezko, herrikirolak. Notetan da, nerviosa nahuela baina, bueno. Eta hori, honek guztizek engolbatzen dauzen proiektu eda zurezku, eta hainbat lekutara noa, adibidez eskolatara, herriko plazetara, egoitzetara bebaiz, azkenin ez da bakarrik ume txikizentzako da, adin guztizetzako proiektuet. Eta hori, azkenien da, no gauz, gaur egun mobilegaz edo denpori pasetan telebizionari begire, eta hau da beste erabaten denpori pasetako. Eta hori, eskerrik asko. Zeuri. Fuertean. Eskerrik asko dira. Esan bidu gaztiena dala, ortengo partartzaile gaztiena, 18 urte bakarritako, zozeak ausarta. Ederto, eta 7. gazgoaz, esazte oso nerviosa dauela, así que mondo itxagun, txalo handi bat, garoa musata diri, harmonia proiekturako. Bueno, arratsaldeon, ni Garoa naz, eta hori harmonia proiektuen sortzaileen naz. Azken finien, proiektu hau nire esperientzi profesional zein pertsonaletik dator, ni entrenamentuen mundutik nator, eta ikusi naben, lan egin pertsona piloagaz, azkenien osasun hori, baina askoz gehiago dala. Orduen, proiektu honetan osasun fisikoa zein mentala batzen duguz, azken finien osasun mentala lantzen da bezen profesional asko dauz, fisikoa bebai, baina hau bateratzen da bezenak oso gitzi. Orduen, gaur egun gerotak gehiago ikusten dizen problemak, antsietatie, problema digestiboak eta beste hainbat izen aldizenak, errotik lantzen dugu programa honetan, pertsoni osotasun moduen ikusitze, eta guzti hau ohitura osasuntzuek landu zeitzen dugu. Orduen, hau izango zen nire proiektue, eta honen eskutik bebai liburu bat idatziot eta oin dela gitzi argitaratu dut. Orduen, dana batera joango zen, eta hori osasune osotasun gisa ikusteko programa edo proiektu bat izango zen. Eskerrik asko bada. Bueno, eta azkaningoko proiektu gaz guez, LQL Events, eta Patricia Serrano eta Asier Jaio diez, lehen Asier izen da, kasu honetan Patricia izango da. Saldo bat, mesedez. Bueno, lehenik eta bien, eskerrik asko. Gracias por la oportunidad de poder presentar un poco proyectos y negocios. En este caso, LQL Events es una empresa de organización de eventos integral en la que nos dedicamos a todo tipo de eventos, digamos, ¿vale? Llevamos un bagaje de 8 años ya con experiencia en diferentes ámbitos y sectores, como pueden ser bodas y eventos corporativos, institucionales también y privados. Lo que nos está pasando ahora, por ejemplo, es que hay muchos clientes, sobre todo de fuera, de extranjeros, que vienen aquí a casarse especialmente, pues porque buscan en Euskadi una riqueza gastronómica, un entorno maravilloso y un clima, ¿no? El sur ya como que no lo quieren mucho. Entonces, les proponemos también como experiencias, digamos, por supuesto, se les organiza todo desde la base de lo que sería la organización íntegra del Destination Wedding, que se llamaría en este caso, y luego experiencias de todo tipo. Contaríamos con diferentes sectores en los que, por ejemplo, una pareja vienen aquí 5 días y traen Dubai Teas que hemos tenido,
o no sé, clientes de Inglaterra y vienen 5 días o una semana. Entonces tienes que organizarles un poco lo que es todo. Por eso ahí contamos también un poco con proveedores locales, si quieren hacerse un poco a la carta todo. Entonces, estamos un poco creando diferentes estilos de eventos y sobre todo somos diferenciadores por la marca que es un poco rompedora. O sea, intentamos hacer de la misma marca siempre diferentes eventos y propuestas y que ningún evento sea igual o similar al anterior. Y romper un poco moldes, que al final hace falta, y dejar la manzanita verde y la silla blanca de lado. Así que eso estamos, eskerrik asko. Zeuri, esker. Eskerrik asko. Patricia da zer, ume bat entzuten bazuen. Patricia da zer, umiegaz etorri dire. Hori be, eskertzekoa da, urreratuti behintzete proiektuek aurkezten, eskerrik asko. Bueno, dakizuenez, lehiaketa hau Gaztedi Busturialdea proiektuen barruen dau, eta eskualdeko 18 herrik parte hartzen dozue eskualde honetan, gaur hemen hainbete batusarie. 12. Ideia lehiaketa da, baina ia badaraguz 13 edo 14 urte aldundizegaz udalak hitzarmen hau sinatzen dozuena. Eta helburue ideia lehiaketana argize da, ezta? Eskualdeko gaztien enplegugarritasune apur bat hobetu eta ekintzailetzara bideratuti eta ekintzailetza hori sustatzie. Eta eskualdeko 18 udalerrizen arteko elkarlanaren emaitza da, eta gaztientzako bide barrizek zabaldutia dauka helburu nagusi moduen. Gaurko ideia honek be bide horretako parte diez. Eta hemen ikusten zauziena da, pasadan asteko eguen eta barikuen, Bermion eta Gerniken ospatu gendu zen Busturialdeko lehenengoko orientazio jardunaldizek. Gerniken izan zen zientifiko-teknologiko arlokue eta Bermion gizarte eta arte arlokue. Eskualdeko ikastetxe guztizek parte hartu zabien, 4 zentro, batzi bat eta batzi biko ikasle guztizek eta danatara 240 gora ikasle parte hartu zabien. Hemen adibide batzuk. Guztot ja errepikatzen gauzela? Bai. Bai, ez da? Ederto, sari banaketagaz sarizetara bideratu aurretik, baina egin duen aurton, aurkezten sarienok ideia honek aurkezten, jakin deizuen bakarrik irabazliek ez da bela kontutan eukitzen ideia lehiaketa. Horretarako, aurreko urteren baten, jaoindala 3 edo 4 edo 5 urte aurkeztu zan Lur Uribarren dekogu gaur hemen gugaz, berak ez ban ideia lehiaketa irabazi, baina azkenien, Gaztedi Busturialdeatik edo udaletatik eskaintzen diren beste aukera batzuk, beste laguntza batzuk, eta kontaktu horrek lortzeko be, balizoa da bela ideia lehiaketak. Horretarako Lur nahi dute gonbidatu, apur bat bere esperientziz konteu da izan. Atxalean. Lur, zuk Lur bide sortu zen duen, zein urtetan aurkeztu zinen? Mikrofonoa deko. Oin 3 urte. Arratsaldeon, eta baina daino modure, nipe aurkeztu nintzen, oin 3 urte, ez da izi urtien esan. 2021 uste dut izan zela. Eta azteko erakutsu zen proiektuk eta oso politxek. Eta nire, aurkeztu nabanean, egiz esan, kriston bilurraz hasina zen. Eta hori intriga askoaz, ez da? Gauza barriz da, martxan azteko, ez teko zudiari pez, zan heldu ezeri. Eta, egiz esan horretako da,
Horretako dauz, baurre mendikuk eta laguntzeko, osake, bihurbarik bota aurrerantz. Eta, bueno, agire esan izen da, hauza bat nikena bala espero hain denporak itxien ez, martxan jartxiana, pilo bat ikasi dut, eta, bueno, oin hor noi aurrerantza. Osake, anima itxutxutie aurrera itzen, eta bihurbarik galdetu bezuen jentieri, eta gauzak aurrera juten dizela. Martxan eukizen duen lurbideia aurkeztu zinean, edo orduntze martxan jartzeko egon zinen, ez da? Nino, sortu barik. Bai, sortu barik, bai. Eta hortik ja gero apur bat... Hori da, bai. Konteu zer dan lurbide, igual batzuk gehizenak uste dut zagutuko dozuela, baina labur-laburrien... Bueno, a ber, ni lurbide da, ez da enpresia, baina autonomoenaz, eta bai bada ez, izen komertziala, eta, bueno, hasina zen, hemen inguruen jenti eta holan mendire luten, mendigi dinaz, eta, hasi nintzen gero juten ja Nepal ingurure, da txerrire, eta egiz esan, ondo doiest, eta da, atatot estrekinek, kursuk emon, jenti erakutsi mendiren ibiltzen, asegurateko, nervioso miraz, asegurat, baina guelta esan mandiren, segurtasunea zibiltzeko, eta apurra horti doien nire mundua. Ederto, eskerrik asko. Bai, zuheri. Eskerrik asko. Bueno, ikusten dozuien moduen, aurrera urteten dauen ideiak, ez diez bakarrik irabazliek, sino pilo bat esperientzi dakuz, pilo bat proiektu aurrera intzauienak urte guztionetan, ez da bienak irabazizari, bai, bueno. Bai, 12 urtien, 160 bat proiektu jaso duguz, hemen basauze batzuk ontze azalduko du Iñakik epaimaikoak, 160 proiektu pase dire ideia lehiaketa honetatik, eta dekogu zenbaki zehatarata, ize 60 martxan dauz. Eta esan behar dugu, gaurkoatatik ikusi dozue, 8tik martxan dauzela edo martxan jartzeko dauzela, hasiko horrek badeko esan gurie. Bueno, bainoak esan dauen moduen, aurtengo epaimaiz osotu dauienak aurkeztuko dugu. Bermioko udaleko ordezkabize Nerea Romaetxe esan da, gaur geugaz dako hemen, Bermealdeko Berrigintza Enplegu Zentroko zuzendabize, Gernika-Lumoko udaleko ordezkabize Joseba Igazabal esan da, lanbide ekimenakeko kidie bebai, Gerniken. Urremendi Landaradapen Elkarteko ordezkabize Jokin Garatea esan da, Aziko ordezkabize Leire Zabaia, eta azkenez Barrutialdeko zuzendabize Ziomara Gezuraga. Amendakune, gaur geugazue bai. Eskerrik asko zeuen lanagaitzik eta aurkeztutako 8 ideiak baloratzearen eta apurbet be aztertutiaren. Mila esker. Eta bagoaz, Aribanak etiegaz, horretara etorri gara. Hasiko gara, lehen sektoreko badakizuez ideia lehiaketan, oinarrizetan, 4 sari eukitzen doguz. Gaurkoan, 3 sari eta aipamen berezi bat emongo dugu. Hasiko gara lehenengo sektoreko ideia honenan sarize emoten. Lehen sektoreko sarize emoteko gonbidatuko dut holtzara, Koldo Carbonel, Azengizko alkatie mesedez. Txuteko zuz. Zorri emango txuinakik. Da gaztiak hola ikustea, lanian. Torri hon ardira. Ardire. Txekiak txindu, Ainoa? Ia niño txeke txarratu bi ez badut. Ordenan dauz. Baguzu nien, bai. Zabaldu sobri, Lehen sektoreko ideia honenaren irabazleak 1.000 euroko saria eroango deu etxera. Sari hau ebast. Zalo bat.
Zorizonak. Eskerrik asko, Koldo. Bigarren sarizegaz guez, aipamen berezize, emongo dugune gaur, hainoak esan dauen moduen, eta aurton, epaimaizek erabaki dau, aipamen berezi bat emotie, eta sari hau emoteko bi ordezkari bat izango da esenatokira, eta Gernika Lumoko ordezkari za, bertako zinegotzize, Ziortza Bilbao. Zorri, Iñakik. Eta... Sorte ondan hori. Aipamen bereziaren irabazleak 1.000 euroko saria eroango dau etxera. Sari hau, Bizkaigaren enpresarentzat da. Zorizonak. Txalo bat. Bigarren eta lehenengo sari zenuen aurretik, jakin bai, udaletatik udalak eta Bizkaiko Foru Aldundiaz aparte, proiektu honetan ja urtietan parte hartzen daben Torrealdai aholkularitza gugaz dekogula, bigarren eta lehenengo sari zen, diru bat jartzen dabelako, aholkularitza zerbitzu bat eskaintzen dabelako, zebenetan sinesten dabe, eskualdeko gaztieri be lagundu behar jakiela. Orden, bigarren sarise emoteko, bigarren sarisek 2.000 euro eta 6 hilabeteko aholkularitza zerbitzu aukiko deu, Torrealdai aholkularitzan eskutik, eta horretarako deituko dotez Nadia Neme, Bermeoko alkate Andrie, eta Xabier Kareaga, Gernikeko Torrealdaiko arduradune. Erdu. Nadia. Eta sobri etxeko txutia. Bigarren saridunak 2.000 euro eta Torrealdai aholkularitzak eskainitako 6 hilabeterako aholkularitza zerbitzua erongo dauz etzera. Sari hau Garile enpresa ideiarentzat. Zorizonak. Eskerrik asko. Bueno, azkana falta du. Xabi, zu galditzu hemen gugaz. Lehenengoko sarize eta azkana, 3.000 euroko permisu da, dirutan, eta urtebeterako aholkularitza zerbitzue Torrealdai aholkularitzaren eskutik. Eta horretarako, deituko dugu Ager Legarreta, Ereñoko alkatia eta Horremendiko presidentie. Ager, izen. Lehenengo saridunak 3.000 euro eta Torrealdaiko aholkularitzak eskainitako urte baterako aholkularitza zerbitzua erango dauz etxera, zure esku. Zorizonak. Zorizonak. Zorizonak irabazle guztiz hori. Gaztienak irabazi dugu horton. Bai. Bueno, zorizonak irabazle guztiz hori eta proiektuek aurkeztu duzu ezen guztiz hori.
lehen esan dugulez eta lurrek esan daben moduen, gure atiek eta zuen udaletako aholkularitza zerbitzu eta eskaintzen dutzu esan eragile zer eskaintzen dutuen eragile guztizek, atiek zabalik deko zuez. Así que erabili gaitzezue biherdo zuen erako, bale? Bai, eta batez be, azkanien zeuek zaigakon Busturialdeko etorkizune, ekintzaile txaniztasune sormena gogozen due, hori dan eta gehiago erakutsi dozuie, eta jarraitzu, bideitzen, eta guamen gauz lagunduteko. Eskerrik asko guztizoi, eta ben familia argazki bat ataku, izen zagitu guztiek eta zagizen mozuienak mesedez. Bai, igon saridunek izen zarion danok, sarizek emondo zuezen danok, udaletako ordezkarizok, begon, gora danok. Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.